Kaixo, Ibon Larrinaga naiz, boxeolari profesionala, eta prestatu dizuet entrenamendu bat pultsazioak goian mantentzeko, konbatia simulatzeko. Animo! Boxeolari normalean egite ditugu entrenamenduak dira, hiru minutukoak lan, eta minutu bat atzeren. Hemen material asko ez daukagun ez, edo ez ebez, landuko ditugu hitak, edo tabatak, dira segundu batzu. Landuko ditugu 20 segundu topera, baina topera eta 10 segundu atzeren. 20 segundu topera, 10 segundu atzeren. Eta holan lortuko duguna izango da, pues, konbate batean izango ditugun pultsazioetara heltzea. Azkenean boxeoa ez da aerobikoa, ez da planoa, ez? Zaude topera, lasaitzen zara, zaude erasotzen, defentsatzen lasaiago. Orduan, simulatu nahi dana hori da. Eta egingo ditugu 6 ariketan, 20 segundukoak, 10 segundatzen, bider 6, berez lortuko duguna izango da 3 minutu, eta bata hiru minutu irautea eta gero minutu bat atzen hartuko dugu. Vale, hau izango dira ariketak. Lehenengo ariketa izango da. Aurreko, osea, eskumako ukabila zuzen eta eskerreko belauna gora. Eta izango gara aldatzen. Holan izango da lehenengo ariketa. Bigarrena. Zerko gara hola, zankada, eta salto, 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 salto. Hola, 9 segundu. Urrengo ariketa. Artuko gudarte bat, eta ingo dugu. Ireki itxi, ireki itxi, lurra ikutu. Ireki itxi, ireki itxi, lurra ikutu. Ba, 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 ba. Bale, hori izango da, irugarren ariketa. Laugarren ariketa. Egingo dugu, lehen egin duguna, baina zuzenak bota beharrean botako dugu aperra. Izango da, sentadilla erdia saltoarekin. Eta azkena, ireki, itxi, ireki, itxi, lurra ikutu. Hogei segundu. Hamar segundu atxeden. Hogei segundu. Hamar segundu atxeden. Hogei segundu. Hamar segundu atxeden. Hogei segundu. Hamar segundu atxeden, gero, hogei segundu. Hamar segundu atxeden, eta bukatzeko. Eta hamar segundu atxeden. Hau izango litzateke lehenengo seria. Egin beharko genituzke lau. Berez, hiru minutu lanean, minutu bat atzeden. Hiru minutu lanean, minutu bat atzeden. Hori lau alditan. Eta izan horitzateke, hiru, zei, bederatzi, amabi, gehiatzenak, amaus minutu. Amaus minutuen, izango genuke eguneko entramendua dinda. Espero zuen gustoko izatea eta animatu,